Itzuli zure bideo deiak denbora errealean akadu erabiliz. Goazen akadu.ai/es eta aplikazioa deskargatuko dugu. Webgunean bertan aplikazioa instalatzeko azalpen bideo txiki bat daukagu. Deskargatu ondoren gure ekipoaren deskargaz karpetan agertuko da eta bi klik egingo ditugu instalatzeko. Deskargatu ondoren gure ekipoaren deskargaz karpetan agertuko da eta bi klik egingo ditugu instalatzeko. Euskarria hainbat hizkuntzatan, zehatza eta fidagarria, erantzuteko abiadura, nazioarteko irismena, moldagarria eta kostu txikikoa. Kontu bat sortu eta erregistratu beharko dugu, eta gure kontua egiaztatzeko kode bat bidaliko dugu gure emailera. Azkoinaren ikonoa sakatuko dugu konfigurazioan sartzeko, eta audioan adieraziko dizugu gure iturria PCA izan dadila, Computer Sound sakatuz. Language atalean itzuli nahi dugun bideoaren jatorrizko hizkuntza eta transkribatu eta itzuli nahi dugun hizkuntza adieraziko ditugu. Original language, translated language. Eskura ditugun hizkuntza guztietatik aldagai asko ditugu, baita dialektoak ere. Eta horren ondorioz, bideo bat ia edozein hizkuntzatara itzuli eta edo transkribatu dezakegu.